Mondragonen 2025 urtearen balorazio oso positiboa egiten dugu. 2024arekiko hazkunde eduki dugu negozioan, 11.300 milioi eurotara iritsi gera, eta etekinetan ere bai hobetu egin dugu, 600 milioi euroko etekinetik gora. Iritsi gera, beraz, urte oso positiboa kontutan edukita mundua nola dagoen, ez? Baina gu negoziotik haratago gugea proiektu sozio-enpresarial bat, eta nahiko nuke goraipatu alde batetikan enplegua sortu dugula, 1.350 enplegu inguru sortu ditugu, eta guretzat enplegua oso garrantzitsua da, gure irabazien distribuzioa enpleguaren bidez gizarteratu egiten dalako alde batetikan, eta bigarrena inpaktu soziala, eragin sozialan gizarteari 59 milioi euroko laguntzak eman ditugu ONG eta talde desberdinei. Beraz, urte positiboa. 2026a ondo hasi gara, lehenengo 4 hilabeteak ondo joan dira, baina mundua ikusita ze incertidumbre dagoen, begiz ondo begiratu behar diogu, ze aldaketa doden munduan, inpaktu eduki dezakelako urte bukaera aldera. Beraz, laburki 2025a guretzako urte oso bikaina, eta 2026a, esperantzakin ondo hasi gara. Txinako gerra ekonomikoa etorri da, gero automobilgintzan gertatzen ari dana ikusita, orokorrean balorazio oso positiboa egiten dugu 2025 urtearekiko. Ez dugu uste tendentzi badala, 2026a hasi gera eta lehenengo 4 hilabetetan industrian hazkunde bat eduki dugu bai salmentetan, baita ere enpleguan. Beraz, jungo gera ikusten, aldaktu daitezke gauzak, baina orokorrean positibo ikusten dugu. Guk bokazioa daukagu etorkizunerako enplegua sortzeko, horretarako sektore berrietan enpresak sortu nahi ditugu, 2025ean sektore ezberdinetan sortu ditugu, Orbik ziberseguridadian, Amets, Power Electronics, elektrizitate munduan eta Inkia ia munduan, eta planifikazioa daukagu, eta alde batetikan Mondragon Health daukagu duela urte betetikan, eta hor posizionatzen ari gera health munduan, eta segurazki hor enpresaren bat aurten bat baino gehiago segurazki sortuko degula, eta gero bilatuko dugu guretik gertu dauden sektoretan zer egin dezakegu. Eta hor teknologia dago, hor IA dago, eta hor segurazki ere sortuko degula beste enpresaren bat aurten.